Ondo, hain horgabiltza pixkanaka karga akumulatzen, bertemporada hortako dago formartzeko, da lehenengo partiduta aldeun ondo iristeko. Baina, azkenen pretemporan hori normalizatea, entrenamendu asko, partidu asko akumulatzea, baina, azkenen normaltasuna guzti hortan, eta aurrera jarraitu lehenengo partidua ondo iristeko. Ondo ikusi nun taldea, baina, esan dizuten bezala garrantzitsuna da entrenamendutan da partiduetan sensazio hartzen jutea eta lehenengo partidua ondo iristeko. Ondo pixkanaka ritmo hartzen eta azkenen lortu behar deuna da entrenamendutan dana eman eta jarraitu lanian lehen esan duten bezala lehenengo partidutara ondo iristeko. Hitzein azkenen egunerokotasunen hitzaiten da entrenamendutan da ondoren eta ni azkenen atorrena lan egitea, bat gehiago izatea eta gauzak alirik eta ondoin itea entrenatzailea guzti bateko nekin bai. Ez dela erdin jokalari asko gaude, gaina nivela handikok, baina denak lanengo dugu bakoitzak postu bat irabazteko eta nik uste ondo etortzea dela jokalari asko egotea gure gehiengo emateko ere bai.